Euskadiko medikuek planto egin dute gaur lanuzte jendetsuan. 4 sendagiletik batek egin du greba. Osasun sailaren arabera 27% heldu da parte hartzea. Euren estatutu propioa sortzea eskatzen dute profesionalen ahotsa kontuan hartuta. Ez baitira egungo negoziazio mailan ordezkaturik sentitzen. Euren ordutegi bereziak aintzat hartzea nahi dute, esaterako guardiak kontuan izan daitezen jubilaziorako. Grebaren jarraipen egiten ari gara, uste dugu estatutua negoziatzeko momentua dela, gure lan baldintzako betzeko momentua. Nik urtitan eona igual 1000 ordu sartzen guardizia makarrik. Torrek ez dira ez konputatzen, ez kalendexuan, ez jubilaziorako, ez izetako. Aurrekaririk gabeko irudia gaur gure ospitale eta osasun zentroetan medikuek greba egin dute estatutu propioa eskatzeko eurek diseinaturikoa. Deialdiak jarraipen zabala, aspaldiko handiena izan du, pentsa 4 sendagiletik batek egin du planto. Julen Etxebarria negoziazio mailan ez dira ordezkatuak sentitzen eta kolpea eman dute mailan. Bai, planto egin dute eta ez da batere ohikoa. Ambulatorio eta ospitalen aurrean ikusi dugun irudia, 100 mediku bata zuriekin kalean protestan. Osakidetzaren datuen arabera 26 baino gehiagok egin du greba goizeko txandan eta 10% arratsaldekoan. Eskubide edo estatutu mediko propioa lortzea da euren eskaera nagusia, hau da lan baldintzak zuzenean administrazioarekin negoziatu osasungintzako gainontzeko langileengandik bereizita. Hau ez dela klasismoa, ez direla klasistak diote medikuek, formakuntza eta ardura maksimoa exigitzen zaiela eta hori aintzat hartu beharrekoa dela. Adibidez, guardiak egitera behartuta daudela diote eta ordu extra horiek ez dutela jubilaziorako kotizatzen. Haserre daude medikuak eta greba egin dute. Grebaren jarraipen egiten ari gara, uste dugu estatutua negoziatzeko momentua dela, gure lan baldintzako betzeko momentua. Osasun ministerioa lantzen ari den estatutu markoaren aurka daude. Mailan ahotsa izan nahi dute euren lan baldintza propioak negoziatzeko. Lan baldintzak eta kaskarrakoak dira eta ondorioz ikus dezakezunez ja gogaituta, etxituta gaude. Azkenengo hamarkadatan gure ahotsa ezin izan dugu administrazioa transmititu behar da bezala, geure ahotsetik. Mediku izateko urteetako prestakuntza aintzat hartzea eskatzen dute, ez dute bidezkoa ikusten eta osasun langileen multzo berean sartuta egotea. Kategoria profesionala A+ izatea, ezkenean gure prestakuntzarako urte asko bota behar ditugu. Lanorduak dira aspaldiko aldarrikapena guardiak kontutan hartzea exigitzen dute. Nik urtitan eona igual 1000 ordu sartzen guardizia makarrik. Torrek ez dira ez konputatzen, ez kalendexuan, ez jubilaziorako, ez izetako. Gutxieneko zerbitzuak eta larrialdien arreta bermatuta egon dira paziententzat egunean zehar. Había más cola que nunca. Nik operazio bat neukan eta egin dute, nik suerte ona izan dut. Estatutu marko propioa eskatzeko greba, estatu osoan mobilizatu ditu medikuak.